da musika, jazz musika mota bat, 20. mendearen 20 eta 30 urteen artean hasi zena, eta zen batez ere musika bat dantzatzeko. Big bandek egiten zuten musika, Count Basie, Chick Webb, eta lindy hopa da dantza. Hori, esan dudan bezala, dantzatzeko musika zen, eta garai horretan hasi zen dantzatzen modu berezi batean, eta horri esaten zitzaion lindy hop. Eta badaude swing musika dantzatzeko beste dantza mota batzuk, baina gehien dantzatzen dena da lindy hopa. Hasi ginen pentsatzen, bilatu behar genuela moduren bat, bultzatzeko apur bat swing eta lindy hopa Gasteizen. Jende gutxi ginen, 20-30 pertsona inguru, eta orduan hori. Nolabait elkartzeko eta topauna izateko modu bat, elkarte bat sortzea izango zela, eta horrela. Mota guztietako jendea, badago jende gaztea, 20 piku urtekoa, eta baita, igual 60 urteko jendea, eta hori, mota eta adin guztietako jendea. Orain badaude lekuak dantzatzeko, baina ez da erreza topatzea lekuak dantzatzeko, eta orduan eguraldi onarekin egiten duguna kalera irten, hartu gure musika ekipoa, eta kalean bertan hasi dantzatzen, eta horri esaten digu klandestino. Ia da modan jarri dela, ez bakarrik Gasteizen, leku guztietan jarri da modan, eta Espainiar estatuan eta baita atzerrian ere, jende askok dantzatzen du lindy hopa. Eta, moda guztiak pasatzen dira, baina nik espero dut lindy hoparena gelditzeko etorri dela. Eta, urte gutxi darama oraindik, osea que espero dugu luzerako egongo dela gure artean. Benetan zerbait oso atsegina da, oso jendeak oso ondo pasatzen du, osea que aber geratzen dela. Alaitasun dantza da. Orduan, endorfina asko produzitzen ditugu eta oso gustora dantzatzen dugu eta engantzatzen da, noski.